Kaixo, kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer moz zaudete. Gaurkoan frustrazioari buruz hitz egitera natorkizue. Azkenean, nahiko zaila izaten da hau kudeatzea. Ume askori asko kostatzen zaie eta gainera gaur egun dena berehala lortu nahi dugula eta nahi dugun modura, bai? Azkenean guk zer erakutsi behar diogu, pixka bat aldamenean gaudela eta konfiantza eman behar da. Eta gurekin daukaten konexio hori indartu egingo dugu. Demagun, beti esaten duguna ez, emozioak baliotu egin behar dizkiegu, bai? Garrantzia eman. Zergatik, pixkanaka kudeatu daitezkelako eta gero eta hobeto. Demagun, aurrari etzaiola ateatzen puzlea egitea edo matematikako ariketa egitea edo zein gauza. Eta zerretu egiten da, bai? Orduan, zer egin dezakegu? Esan bezala, emozio hori lekua eman, tokila eman emozio horri, eta esan diezaiokegu, haserre zaude, edo molestatzen dizu, ez? Zerbait ateratzen ez zaigunean normala da. Eta esan nahi badezu, lagundu zaitzaket pixka bat eta elkarrekin jarraitu, bale? Orduan umeak zeiten du, arazoa edo ongi kudeatzeaz gain, edo irtenbidea topatzeaz gain, lagunduta sentitzen da, bai? Eta horrek asko erreforzatzen du. Eta horrez egiten du, inseguridadea edo ansietate puntu hori jetxi egiten du. Bale? Honekin gauz asko ikasiko ditugu. Eta 26an etorri doako tailerrea, arratsaldeko 4 online, gauz asko ikasiko ditugu. Eta badakizute, ekintza behar dugu gauza konpontzeko eta gainditzeko. Benga, emaidazu zure izena oraintxe bertan, eta elkarrekin lan egingo dugu. Benga.